Oviedotik abiatuko gara gaur, bertan antolatu baitzuten World Cheese Awardsen azken edizioa. Lehiaketaren eta jaialdiaren laburpena egingo dizuegu, Euskadiren presentzia garrantzitsuan arreta jarrita. Ondoren, bi albiste, Gorlizeko Foru Abeletxean aurten jaiotako pottoken identifikazioa, eta Lizartzako Agurretxea gaztantegiko instalazioen inaugurazioa. Gangurengo etxaldean amaituko dugu. Etxalde hau funtsezkoa da terreina arraza kontserbatzeko eta berreskuratzeko. Terreina arrazaren ezaugarri nagusia bere menditartasuna da. Joan den astean, Oviedoko erakusketa eta biltzar jauregian World Cheese Awardsen beste edizio bat antolatu zuten, eta dagoeneko 33 dira. Itzordu hau benetako gazta olimpiada da, eta bertan mundu osoko gaztak lehiatzen dira. Horrelako makroekitaldi bat antolatzea konplexua da, oso konplexua, eta kemenez eta ilusioz betetako lantalde bat behar du. Luisa Villegas Gaztaren Institutuko burua da eta institutu hau arduratu da antolaketaz. Prozesu teknologiko eta zientifikoetan, ekoizpen primarioko sistemetan eta esne gordinaren eta gaztaren posizionamendu estrategikoan aditu handia dugu Gaztaren Institutua. Aholkularitza ere eskaintzen du. Hemen, jaialdiaren antolakuntzan hasten da Euskadik World Cheese Awardsen duen presentzia garrantzitsua. Jaialdi hau Gaztaren Institutuak gidatu du. Nazioarteko profesional sare bat gara. Gazta eta esne gordina etorkizuneko elikaduran txertatzeko egiten dugu lan. Elikadura osasungarria eta jasangarria jomuga hartuta. Gure lantaldea 14 pertsonak osatzen dugu, eta Donostian egiten dugu lan. Londresen beste 15 pertsona ditugu lanean. 2 urtez modu koordinatuan aritu gara lanean, jaialdia iaz egitea aurre ikusita zegoelako, baina ageriko arrazoiengatik ezin izan zen egin. Baina 2 urte hauetan proiektua hasi egin da, eta 4.000 gaztarekin antolatzen den lehen aldia da. World Cheese Awardsek makrozifrak erabiltzen ditu. Hona hemen batzuk, 4.000 gazta eta 13.000 akreditazio baino gehiago. 5 kontinenteetako 40 herrialdek hartzen dute parte. Ia denak gaztagile profesionalak dira. World Cheese Awardsek erantzun bikaina izan du. 3 egun lehenako itxi behar izan genuen inskripzioa, 4.000 gaztako muga gainditu genuelako, eta espazio fisiko gehiagorik ez genuelako. Horrelako lehiaketa bat egiten den lehen aldia izan da, eta gainera argi naturalarekin. 35 herrialdetako 302 epaimaikide ditugu, eta aurten berrikuntza gisa, Kazakistango, Indiako edota Japoniako gaztak ekarri ahal izan ditugu. Lehen aldiz hartu dute parte. Gazten 40% Europatik kanpoko herrialdeetatik datoz. Horrek asko zaildu du antolaketa, aduanetako izapideak direlata. Luisak jaialdiaren erdia pasata hartu gintuen. Ordurako balantzea oso positiboa zen. Balantzea oso positiboa da, eta harrera ere txito nahi izan da. Gaur, berrikuntza foroan ari gara lanean. Mundu osoko 12 unibertsitatetako ikertzaileak ditugu, eta Ordobas doktorearen superponentzia izan dugu. Nutrigenomika zientzien sortzailea da. Etorkizuneko eszenalekua eraikitzen ari gara, zientziaren laguntzaz. Horri esker, badakigu gaztak lagungarriak izan daitezkeela aurren obesitatearen, diabetesaren edota arazo baskularren aurkako borrokan. Gaurko goiza zientifikoa izan da. Eta arratsaldean, Jose Andres izango dugu gurekin. Baita 40 Michelin izardun baino gehiago ere. Tarde festivalera. Erakusketa eta biltzar jauregira sartzeko ateak zabaldu zirenetik,
bisitarien joan etorria etengabea izan zen. Akreditazioen kontrolaren ondoren, bisitariek lehiaketako gazta guztien erakusketa ikusi ahal izan zuten. 4.000 gazta baino gehiago. Barietate, formatu eta prestaketa ugariek agerian utzi zuten munduko leku guztietako gazten aberastasuna. Lan zaila dudarik gabe 250 epaimaikideentzat, horien artean euskal presentziare bazegoen, nola ez. Epaimai bazela gotia, kriston responsabilitatea, ze azkenian famili horrek edo gaztategi horrek, iragazten duen horrek, bere bizitza aldatuko du. Azkenian famatu egingo da, lehenengo izango da, eta berein bizitza aldatu egingo da. Orduan, hoi dena egitea, epaimai mila bezala gotia izan da, kriston lana, ze lana da, jendeak esaten da, ze ondo, gaztak probatuko dituzu, baina zu konzentratu egon dituzu, zure estomatuak libre egon behar du, eta eraberean prestatuta egon behar duzu, informazioa behar duzu, ze gazta dauden munduko guztik ezin da. Hemen Asturiasen bakarrik 300 gazta desberdin daude, orduan, jakin biduzu gutxi gara bera, konzentrazio hori, azken finean, konzentratu egon, gaztak desberdin guzti horik dastatu, eta ahalik eta puntuazio orekatu bat eban dago. 2019ko World Cheese Awardsen azken edizioan, Azkarra gaztandegiak irabazi zuen munduko gaztaketu onenaren sari garrantzitsua. Gaur, 2 urte geroago, Gorkak antolatzailei lagundu die bere lana eta ezagutza eskainiz. Badaki edizio honetan koroa galduko duela. La verdad es que sí, campeón de... 2 urtez gaztaketuaren txapelduna izan naiz. Pandemiaren ondorioz, hala izan naiz 2 urtez jarraian. Eta horri esker oso ondo saldu dugu. 2 urte daramatzagu gazta guztiak agortzen urrirako edo. Oso pozik gaude beraz. Aurten, nastero, 150-200 gaztaketu ditugu. Eta gaztaketu asko saldu dut. Gaztaketu onenaren saria irabazi izanak sekulako oihartzuna izan du. Jatorrizko gune izenekoan, Euskadi ere presente egon zen Aziren stand batekin. Bertan, Idiazabal gaztak eta Euskal Esnearekin egindako gaztak erakutsi ziren, Eusko labelak ziurtatuak. Gazta horiek probatzeko dastak ere antolatu zituzten, Cheese Festival bezalako leku garrantzitsu batean sustatzeko. Azik Oviedoko World Cheese Awards sari honetan edo parte hartzea, arrazoietako bat da nahi genitula aurkeztu. Eusko labeldun esnearekin egindako gaztak, produktu berri bat dalako, eta gero eta jende gehiagok ezagutzea nahi dugulako, eta orduan, iruditu zaigu, foro egokia izango zala gazta hauek aurkezteko. Ekitaldia Josu Garaialdek eta Mikel Garaizabalek gidatu zuten, eta amaieran Mikelek dastako gaztak deskribatu zizkigun. Gaurko dastaketan 4 gazta desberdin dastatu ditugu, badakigu Eusko labeleko gazta barriak ditugula merkatuan, eta hasi gara antzaiarekin lehenengoa, 2. izan da Otzara gazta, 3. Saroia izan da, eta azkenik urdina, latza urdina izan da. Egia zan, jente oso pozik irten da, gaztak barriak dira beraien dako, eta arrakastatzua izan dela gure dastaketa zan genezake. Bittor Oroz, nekazaritza sailburu ordea, Oviedora joan zen euskal gaztagintza babesteko. Bittorrek eskertu egin zuen gaztagileek urtean zehar egiten duten lan ona, eta Printzerriko gobernuak beti eskaintzen dien lankiretza estua ere nabarmendu zuen. Euskadi eta Asturias jakitun dira artzaintzaren altxor kulturalaz, eta horregatik lurraldearen kudeaketarako funtsezkoa den jarduera hau defendatzen dute. Pozgarria da eta proiektu honek etorkizuna du, danok elkarlanean hemen kate oso ikusten delako. Ikusten ditut ekoizleak,
elikadura transformaziorako industria ere badago, zeman hemen daukagu, sukaldariak, azken finean dago hemen pixka bat Euskadiko elikadura katea ordezkatzen duen hainbat eta egia da, elkarrekin hola lana eginda proiektu honek etorkizuna du, eta zorionez gaztaren munduak Euskadin etorkizuna du. Gure bioaniztasuna, ingurumena, paisaia, kultura, euskera zaintzen ditu gure aktibidadeak, eta hori dana, gaina, daukagu konzentratuta produktu baten, eta produktu hori da gazta. Gazta bat erosten dezun momentuan, ekarpen guzti hori egiten dioztula gure herriari. Horregatik da importantea, gazta bat erosten dugunean, gazta horrek ditun balio guztiak aintzat hartzea, eta benetan ekarpen importante bat egiten ari gara modu hortan gure herriari. Eta beraz, eskertu, hau posible indezuen guzti eta zuei, Luisa, eta zure taldeari bereziki. Kesos y Besos gaztandegiak irabazi zuen munduko gaztarik onenaren saria. Artisau gaztandegi hau Jaengoa da, hauntzesnea erabiltzen du eta ekoizpen txikiei ematen die balioa. Gu Artisau gaztaren defendatzaile sutsuak gara, eta benetako luxua da Espainiako gazta bat irabazlea izatea. Gazta horretan gainerako gaztak ere ordezkatuta daudelako, Idiazabal gazta barne, hainbeste sari irabazi dituena. Beraz, benetako privilegioa da gure herrialdeko artisau gaztak defendatu ahal izatea. Euskadik gazta ugari aurkeztu zituen, gehienak Idiazabal markakoak. 230 gazta guztira eta horietatik 70 saritu zituzten. Bi superurreak dira nabarmentzekoak, TGT taldeko Lácteos de Karrantzarena eta La Lezerena. TGT taldeak estan bat izan zuen Txis Festivalean eta La Lezeko Eli bisitari gisa joan zen. Bi kasuetan poz-pozik agertu ziren munduko gaztarik baloratuenetakoak edukitzeagatik. Orain dela gutxi jakin dugu superoro jaso duguela, eta guain ez dugu sinisten, sari hau jaso degula, baina, suposatzen dut beste sari gehiago egongo direla, beste hartzaien sariak izango dira, eta denon artean ospatuko dugu, eta, poza handia ematen digu. Para Grupo TGT es un honor. TGT taldearentzat, benetako orea da Oviedoko jaialdi honetan bi domina irabazi izana. Aurkeztu garen lehen aldia izan baita. Sari hauek jasotzea guretzat gure lanaren fruitua jasotzea da. Gure lantegi guztietan egiten dugun lanarena. Eta zehazki, Karrantzako lantegian egiten duguna. Superurre bat eman diguta. Karrantzako talde osoak egindako lanaren emaitza da. El recibir ese premio. Sustraia saioan, La Leze eta Lácteos de Karrantza zoriondu nahi ditugu, baina baita Euskadiko gaztagile guztiak ere egunero ardura zaritzen baitira lanean euren produktuen kalitatea hobetzeko. Gainera, hartzaintza jasangarria eta ingurumena errespetatzen dituzten ereduen alde egiten dute. Halaber, edizio arrakastatsu honen antolatzailei ere zorionak eman nahi dizkiegu. Joan den astean, Bizkaiko Foru Aldundiak prentsarekin topaketa bat antolatu zuen, Gorlizko Foru Abeletxean. Pottoka arraza autoktonoaren egoera zaila hobetu eta berreskuratzeko egiten ari den lana, eman zuen ezagutzera bertan. Abeletxeak azitarako zaldiak azten ditu, abeltzainen esku jartzeko. Amaia Antxustegi, Bizkaiko Foru Aldundiko iraunkortasun eta ingurune naturaleko diputatua, eta Arantza Atutxa nekazaritza zuzendaria izan ziren jardunaldien buru. Ekitaldian zehazki, aurten jaiotako potokak identifikatu ziren, gero parasitoak kendu, eta lagin biologikoak atera zituzten, potoken amatasuna eta aitatasuna egiaztatzeko. Azkenik, 3 urteko pottoka guztiak sailkatu, eta haien neurriak hartu zituzten, balorazio morfologikoak egiteko. Foru Aldundiko granja honetan programa bi daramagu aurrera, raza birekin, hauen aukeraketa eta hobekuntza programak dira, bata da Behi Pirenaikoa eta bestea da pottoka zaldia.
Esan behar da, Bizkaiko Foru Aldundiak daukan xedetako bat dela arraza autoktonoak berreskuratzea. Eta kasu honetan potxoka da. Potxoka azkan finean arraza autoktonoa da, gure patrimonio naturala eta diversitatea mantendu nahi ditugu, eta azkan finean potxoka arraza autoktona izan da, hori mantendu nahi dugu. Bestalde, baita ere, daukagun programa berruskuratze, hautaketa eta hobekuntza programa honekin lortu nahi dena ere da gure abeltzainei euren ustiategietan aldanik eta errentagarritasun hobeena ematea. Potxokei irtera emateko modu bat eziera eta hipika da. Horregatik, ezaugarri ezberdinak dituzten potxokak eskaintzen dizkiete abeltzainei behar izanen arabera. Datorren urtean enkante bat egingo dugu. Ze aterako dugun? Adin desberdinetako potxokak aterako ditugu sektoriaren beharrak asetzeko. Batzuek zaldikoak behar dituzte, beste batzuek behorrak, eta beste batzuek zaldiak. Azitarako bizaldi ere aterako ditugu enkantean. Hemen azitarako zaldiak hazten ditugu. Ikusten dituzuen behor hauek egunen bateko azitarako zaldien amak izango dira. Askotan, azitarako zaldi bat ekarri behar izaten dugu kanpotik odolkidetasunak ekiditeko. Gainera, sektoreari ez duen zerbait eskaintzeko aukera ematen digu horrek. Gero, abeltzainak arduratuko dira potxokak ezi eta errentagarritasuna lortzeaz. Adibidez, zaldizainei eta ipikazalei potxokak salduz. Poni hauen jatorria denboran galtzen da, eta ondare balio ordainezina dute. Alde horretatik, Foru Abeletxea funtsezko tresna da. Bestalde, hilaren 6an larun batean, Inigo Urkullu lehendakaria Lizartzan izan zen. Agurretxea gaztandegiko instalazio berriak inauguratu zituen. Lehendakaria, Guide Internacional de Fromage Kofradiako babesle izendatu zuten. Gaztandegiak 40 urte bete ditu, eta bere ibilbidean 2 aldiz irabazi du World Cheese Award saria. Instalazio berriek jarraipena emango diote. Inigo Urkulluk gaztandegia bisitatu zuen, eta artzaintzaren funtzioak goraipatu zituen. Garrantzitsua baita ekonomia, paisaia, kultura eta ingurumenerako. ETF 2006an sortu zen eta Euskadiko terreina azleen elkarteen federazioa da. ETFek terreina arraza sustatzeko zentroa kudeatzen du. Zentro hau Gangurengo instalazioetan dago Bizkaiko Foru Aldundiak 2018an lagatako lursail batean. Terreina desagertzeko arriskuan dagoen arraza autoktonoa da. 60ko hamarkadaren hasierara arte, Euskadin hasten ziren deien erdiak baino gehiago terreinak ziren. Esnea eta haragia ekoizten espezializatutako arrazak sartzeak berriz, terreinaren gainbehera ekarri zuen. Eta traktoreak agertzeak alferrik bihurtu zuen terreina arraza, ordura arte ezinbestekoa. 1916an lanerako 13.000 idi baino gehiago zeuden Arabako erroldan. 1988an terreina arrazako 200 abere baino ez zeuden erroldatuta. Garai hartan lurraldeetako elkarteek, administrazioek eta batez ere abeltzainek bultzatuta kontserbazio programa bat abian zen. Terreina arraza gure abeltzaintza ondare aberatsaren parte da eta kosta ala kosta kontserbatu nahi zuten. Gangurengo zentroan bildu ziren besteak beste Juan Mari Apodaka, ETFko eta Arabako elkarteko lehendakaria, Luis Mari eta Ibai Alberdi, Gipuzkoako elkartekoak, eta Txema Fernandez, genealogia liburuaren idazkari teknikoa. Gero, Julio Otaola bizkaitarra batu zitzaien. Zentroak etxalde gisa funtzionatzen du eta egiten duen lana funtsezkoa da terreina arraza berreskuratzeko eta hobetzeko. Zezenak testatzea garrantzitsua da, baina bideragarritasun genetikoa ere kontuan hartu behar da. Horretarako, emeak funtsezkoak dira.
ETFek urtean bi enkante egiten ditu abeltzainek abererik onenak eraman ditzaten euren ustiategietara. Juan Marik ETFren historia eta funtzioak azaldu dizkigu. Euskal arraza autoktonoen defentsan lan egiten duen elkarteko kide dira, Euskal abereakeko kide alegia. Euskadiko terreina azleen elkarteen federazioaren historia 2001 urtean hasi zen. Eta arrezkero lanean aritu gara. Pixkanaka. Garai hartan, abelburu eta bazkide gutxi genituen. Gaur egun ordea 2000 abere eta 80 bazkide baino gehiago ditugu federazioan. Pixkanaka aurrera goaz. Gure federazioa Euskal Abereak elkartearen barruan dago. Euskal Abereak elkarteak bertoko arraza guztiak biltzen ditu. Eta guk gogo handia dugu terreinaren alde lan egiten jarraitzeko. Dentro de Euskal Abereak. ETFek proiektu berriak ditu martxan, horien artean bi dira azpimarratzekoak. Gizendegi bat, sakrifizioaren aurreko hilabeteetarako, eta etiketa bat, Euskal okelarekin bateragarria. Hazkuntza plan bat egin dugu. Arrazaren logotipoa ere lortu dugu. Denbora eta lana behar izan dugu. Orain, gizendegi bat antolatzen saiatzen ari gara, haragi guztia bateratzeko. Eusko Jaurlaritzari laguntza eskatu diogu, uste baitugu hau dena bideragarria dela, eta eman egin dugu. Orain, haragi guztia bateratu nahi dugu kontsumitzaileei eskaintzeko, gure esku dagoen neinean. Ibaik, Luis Marik eta Juliak 18 urte daramatzate terreina haziendekin lan egiten. Horren arrazoiak aski ezagunak dira, oso abere menditarrak dira eta erraz egokitzen dira gure ingurunera. Arraza ere sustatu nahi zuten desagertu etzedin. Gu oindala 18 urte hasi gintzenean terreinekin, beste Euskal arraza autoktono batzukin lan egiten genuen, eta terreinak ezagutu genituenean, ikusten genuen nola moldatzen zen gure lan egiteko modura, eta apustu egin genuen terreina gehiago jarten. Gangurenen, Unai arduratzen da etxaldeko abereak gobernatzeaz. ETFeko kideek ekarri duten beitaldea jasotzen duen bitartean, Txemak zentroa eta bere funtzioak azaldu dizkigu. Hemen batez ere, ganadutegietara joango diren zekorrak testatzen ditugu. Ezaugarri genetiko osonak dituzten emeak ere hazten ditugu. Ustiategietako zekorrik onenak bildu, eta arraza akatzen bat dutenak baztertu egiten ditugu. Gainerakoak enkante publikora ateratzen dira, eta bertan abeltzainek gustuko dutena erosteko aukera dute. Baskula funtsezkoa da. Esaterako, esne gehien ematen duen behia zein den jakiteko. Horretarako, txahala pixatzen dugu. Jaiotzen denetik, errapetik kentzen dugun arte. Tresna honek ikasketa simple baina garrantzitsu batzuk garatzeko balio dugu. Horri esker, pisuaren eta adinaren arabera, abereak hiltzeko unerik onena zein den jakin dezakegu. Azken finean, hori da arraza honen azken emaitza, bere haragia. Garrantzitsua da haragiak ezaugarririk onenak izatea. Xamurra, zaporetsua, gantz maila egokia, baina beti ustiategiaren errentagarritasuna bilatuz. Mende hasieran 200 terreina baino ez zeuden erroldatuta. Gaur egun ordea, 4.500 baino gehiago daude, denak genealogia liburuan inskribatuak eta 81 ustiategitan bananduak. Datu horiek lan handia egin dela adierazten dute, hale ere ETFen terreinaren alde lan egiten jarraitzen dute. Ea nola hasi ginen?
200 abelbururekin, denak oso zahartuta, eta batzuk arraza akatsekin. Laburbilduz, arrazatik geratzen zenarekin hasi ginen. Bai, bazekoen germoplasma banko bat. Arrazako zekorren semena erabiltzeko aukera ematen ziguna. Eta hortik aurrera, kontserbazio programa bat garatu dugu. Funtsean, abere kopuruari eustean datza. Eta albada, baita handitzean ere. Baina beti ere ezaugarri genetikoa jautsiz. Hori baita garrantzitsuena kontserbazio programa batean. Gaur egun, 4.500 abere ditugu genealogia liburuan izen eman da. 200 abelbururekin hasi ginen. Orain garrantzitsuena produktua sustatzea da, eta terreina arrazaren errentagarritasuna bilatzea. Oso esker honekoa baita arraza honekin lan egitea. Eficiente y eficaz. Gangurenen dituzten ia 40 hektareetan, Unaik beitalde berria atera du bazkatzera. Julio Otaola du lagun, Bizkaiko elkarteko presidentea. Hemen agerian jartzen da arraza honen bertute handienetako bat, bere menditartasuna. Gure orografiara eta klimara oso ondo egokituta daudenez, errazagoa da ganadua estentsiboa naztea. Urte osoan egon daitezke ukuluratu gabe, behiak euren txalekin ikusita, haien ama izaera agerian jartzen da. Garrantzitsua da gizarteak arraza hau ezagutzea, horren defentsan eta kontserbazioan parte hardezan. Txemak arrazaren izaera eta morfologia azaldu dizkigu. Las vacas terreñas. Terreña, tamaina ertaineko behia da. Aurreko erena atzekoa baino garatuagoa dauka. Ezaugarri hori arrazaren jatorriaren ondorioa da. Lanerako erabili data. 20. mendea ondo sartu arte, lan egiteko erabiltzen zen. Ustiategiak mekanizatu arte. Arraza hau guztiz egokituta dago gure orografiara. Erditzeko erraztasun handia du. Eta ez du zaintza handirik behar. Zenbat eta gehiago bere kaxa ibili, orduan ta hobe. Batez beste, urtebeterekin eramaten dituzte hiltegira, baina hemen hiri ikusgarri bat eta bi behi zahar ikus ditzakegu. Laster, terreina ganaduaren haragia etiketa batekin identifikatuta egongo da. Dagoeneko diseinatuta dago. Pero es difícil encontrar zaila da terreina arrazako xerrak erosteko leku bat aurkitzea. Horregatik, terreina arraza autoktonoaren logotipoa garatzea erabaki genuen. Logotipoa ontzian dator, bilgarrian aregia, eta federazioak berak ziurtatzen du. Uste dugu, garrantzitsua dela horrela amaitzea gure haragiaren ekoizpenaren zikloa. Aurretiko lan guztia barne. Terreina arraza, batzuetan gogorra baina beti jasangarria den ingurune batean hazia da. Eta logotipoak hala dela ziurtatzen du. A veces hostil, pero sostenible. Terreina bere ondare balioagatik eta gure abeltzaintzaren historiaren parte garrantzitsu izateagatik kontserbatu behar da. ETFen horretarako egiten dutelan, baina baita etekin ekonomikoa lortzeko ere. Gizendegiak eta etiketak lagunduko diete horretan dudarik gabe. 20 urte baino gehiago daramatzate lan handi hau egiten, eta azpimarratzekoa da erakutsi duten kemena, arrazari arrazoi sentimentalengatik eutsi baitiote gehien bat.